Gaur hitz egingo dizuet tilansiei buruz. Gabon garaian gaude, eta Gabon oso kolore polita daukaten landare batzuk dira. Batzutan ematen dute gezurretazkoak direla, baina benetazkoak dira, ez dira plastikozkoak eta ezer. Landare hauek epifitoak dira, hau da, beste harrien gainean edo landaren gainean hazten dira, baina ez diote landare horri elikagaiik edo ezer kentzen. Ituzte sustrai txiki batzuk edo, baina sustraiak heltzeko bakarrik erabiltzen dituzte, eta ura eta elikagaiak hostoetatik hartzen dituzte. Ez dutenez sustrairik behar edo lurrik behar, horrelako elementuetan jarri alditugu dekoratzeko, edo baita horrela egurretan pegatuta ere. Eta esango zuen, nola ureztatuko ditugu, ez? Hauek behar duten bakarra da, aireztagailu bat edo pulverizadore bat hartu eta ura botatzea. Udan botako diogu gutxi gorabehera egunero edo segunetan jartzen ditugun eta neguan gutxiago. Birsortu nahi baditugu, normalean lorea bota ondoren, ondotik kimu txikiak ematen dituzte eta kimu horiekin landare berriak sortuko ditugu. Eta hau ikusten duzuen bezala tilansia mota bada, barba del viejo deitzen da, landare bada, biziduna da. Eta honi ere berdin pulverizagailu batekin ura boteaz bizirik mantentzen da. Eta jarri dezakegu nonbait horrela plater batean edo nonbaitetik txintxilika. Landareak zaintzen oso abilak ez zaretenentzako errezak dira, egunero pulverizagailuarekin pixka bota eta zaila da hauek hiltzea. Eta hori animatu, eta Gabonetarako ere dekorazio oso politia duzu.